Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion. All that good emotion. Arratzaldeo. Just my kind of heat. Arragauz barrio Martina Ximengo frontoian eta gaurko honetan zer eukiko dugu. Elorrio Memorialeko final handixek, zazpigarren Elorrio Memorialeko final handixek, 2026koek, eta hasiko Music licensing reimagined. alde batetik eukiko dugu Iturrara eta Arrizabalaga Martina Ximengarrek, eta beste aldetik daukaguz Ixone eta Laura. Ontxe beroketa saiuk amaitxu ditxue eta partidu azteko zain hemen epailie prest dago eta pelotari xepe bai. A ver. Hemen daukau hasierako pasiotxu, Zesta gora, eta ontxe txapie botako dabe. Gaur Aitor Elkoro dukiko dugu epaile lanetan, lehenengo partidu emintzet. Bueno, Saki urdin urten dau, eta Ixon eta Laura ontxe jongo di pilotak aukeratzera. Gaur arratzalde oso luze eukiko dugu. Esan, 6 partidu di, jakin daizuen jongo gara emoten partidoz partidu. Partidoz partidu jongo gara emoten, orduen kanal honetan sartze zaretenean, eta ni baduzu ikusi partido bat bereziki, bitxu miniaturan edo YouTubeko hor hasieran agertzen den kartelien, eta aukeriokiko duzue, zuzenien nahi duzuen partidua ikusteko. Baina gaur partidoan ape edarrak izango dilekuen, hasieran gaztetxuenekin hasitxe, eta gero, noiz izen arte. Oin lehenengo partiduen eta bigarrenin, edo, ikusiko dugu, berbalagun Santi Olabe eukiko dugu, Martina Ximengo txapel kantxerue, urte askuen, berabe, fronto ibilitxekue, 47 urtea zerretira uzan. Orduan, arratzaldeon, Santi? Bai, arratzaldeon da noi. Ia, txain, hemen, trampatxo ingo dugu. Kabezera eginiko zau. Eta Iturraranen lehengo jokaldix, kamaria jarri barik euki dugu. Apurka-apurke jongo gara zuzentzen gauzak. Eta, ia, Santi, oinentzute jatzen? Bai, bai. Oso ondo, edartotxo. Santi, gaurko pelotarixe buruz, honek infantile buruz zer esango zenke? Infantilek Iturraran da infantile, irailin kadet izango da, lehen urtekue. Pelotarixe da, txikitsu da, indarra eta honi, txiki da eta honi desarrollo barik eta honi berde da, baina, pelotarixe da, peloti ondo topeten dau, postura politxek eta pelotan ondo itxen dau. Honi, pixkat gorputza hartzi falta. Gero bera sokatzen dauen atzin Arrizabalaga, agaia kadeti ontxe da, lehen urtekue, irailin bigarren urteko izango da. Urte bat zarraue, Iturraran baino. Ikustozu, buru gentzotzela. Aldi eduki gorputzen honi oike Arrizabalaga, honi oike itxen, gazti data, baina gorputze harina desarroi dute. Eta gero dugu Ixone aurrien, pelotari fin bat, pelota asko sartzen dau, posturak eta politxe, pelotari politxe, kortadi ondo botaten dau. Eta atzin dugu Laura, ikusi dugu,
jai alibigaz partidu eta jokatzen, eta, bueno, maila honeko pelotari ez da, eskumideuko politxe, errebesaz de peloti ondo altzetzen dau, baina eskumiaz minitzen dau, peloti bizitzen danein, mobi dutzen dau, bat aurrera besti atzera, eta ondo bastartzen dau. Orduan, bueno, pelotari politxe. Ba, etxe. Zartako dugu, mikroa apur bat aparte gatu hobetu entzuteko. Ja. Ondo eta, harin da ondo, uzuke garan esaten dago, ez da. Nira itxek esate ban, bera, peolako ondo ez da bela itxen, ze gabiladik arrapo itxen da bela. Orduan ba, ia, Santi, ia oino ondo entzute jatzon? Bai, ondo entzuten da oin. Bai, oino beto. Mikrofono hauen sartu iztek eta entzungo, bai? Ja, hortxe, hor bai. Vale. Bai, bueno, ba, esan dugun egia, eturran, pelotiaz, gaurre nik ezote aukerak aukiko txule jugada botateko ez da. Arrizabala oso ondo eta indartzu dabil jokatzen, utzgitxe itxotxu. Bai, baina zau batena, Laurak betxik pelota asko sartze jok eta eskerreko orman ipinita peloti bizitzen danein minitzen dau. Ja, bine momentuz partiduen. Atzera esan. Bai. Ia, a ber, iturrean zekera. Ba. Bai, esku nutzen No, dau. Ez da normalin ez da huitzen hori, baina. Ia, jute garen apurtxu bat gauza zentretan. Porum. Vale. Ba, bai, gaur hemen partido pillo Santi, Bai, 6 partido, Lauretan hasi eta kitxaldi garra duke batzalde dana. Aspertzeko astiri bari. Laura ez da heldu. Raru hori be. Laura ikusiote azken aldixen partidu batzuk jokatzen eta oso seguru da. Bai, bueno, claro, lehen ez dutena, honi egiturran, indargitxi duko, honi gorputzen barik eta bera hautxute da saki luzia huetaten, da honek ez dut, saki luzeriketako. Posturak eta politxe duk ez, Laurak, Bai, postura politxak. Daro eskumiaz lehen zaute modu, peloti bizitze dani minitzen hau. Da, isone nungu da, Naparra, horre ez da, hor noa inguru, hor inguru, hor herrin bateko izango da. bixe di orduan. Bai, horku di, Naparra di bixe. Iturranen bi pareta, ba, kanpora. Horre, albotik, ba. Bai, beregi, eskerrak hormi behien jodau. Numeroen goiko alderretxo jobi da. Hori da. Zaretik kanpora zauzen, oian bakizu zen biozen, zema bierreztatotzeten zaratik barro dauzen, zaratik barro gutxo ikesten, da zaratik kanpora dauzen ikestu zo bintzat. Da ben behiturranek, ebaitxekue, txapara. Bai, ondinoike tantu da, xe, iturran egin dauen lehengu, bestot, beste dana erregaluk. Txapi, kanpora, motx. Gero hemen izen, ez da, tanto eleganti izetetik, txapara, milimetro bat. Bai. Ez da duzu, zela ondo gota den, eta txapa gota da, txapa gota den. Zazpitxik. Bueno, bost eta lau, nahiko gotza zidi, laurepea. Ia tantuko luzetzen azten egin. Honez, pelotaik aldatzeko utxurek ez da dukitzen, ez da normalen, honek gazte gentiak. Ba, nen normalin, bai, aldatzen dugu, baina, bueno, pika bizitxu da dana hase. Motelako meni bajako bizixe, barren da. Ba, hori holan izan da, beti zauzu, hemen hartu da, beti pelotak probetan azten egin, beti tan, da... Dauen ibizena, beti. Beti dauen ibizixena. Ba, betxu, honek, bakotxa beran pelotia ez dabiz, Betxu, hemen iturranek ezin izan dauz hartu, bosna markagailuen.
Bai, bakotxa beran pelotiaz. Bakotxa bere pelotiaz da ez. Hemen, batai begire, bestiai begiren, askonturatu, ze pelota tipu eta da ben. Bizixo motela hau, Laura, que levante. Ba, Bueno, gorrexen alde. tantu gorri. Gure, Ia, iturraren haitxe gorri guztu nervioso. Aixe, ama nerviosia nago daitxe, baina. Arrizo da, tranquil dagoela motuta. Horrepe, barrun irungo da, bigule pekatu baina. Tranquile, prozesin barrutek. Hoi, Laura. Kotxe berak endu, eta Laura heldu ez. Tanto arrizo da antzat. Balik. Aben, frontoen urdu asko paseuteko jentibe hasi urratzen. Hombre, txato. Bueno, da, Santi, beti itxeune, apostu itxekotan zein alde jokatuko zen duen? Etxe xapa. Kara, kruz botata urteten dauen hasi hartu. Bai, Bai. nik amets bixen alde jokatuko nuke. Batez be, amets arrizabala da, espaldixen oso ondo. Oso ondo, eguazten nire hasi ben. Bai, asko... Amets bixek emanexei da hori joazi zen. Bai, asko mejora hori. Aranoke kriston partidazu iban, argoitea hirugarnak, eta berape palo bizitxo makarrik, partido oso nahi ban. Faltako nada erreboteetan ikestia. Bai, Hori urtia. Kantxan onda ikesten da. Pronto txikire, gumida horta. Pronto txikire eta venga. Upa! Jo, kuixe, kostostan libro itxo ingun ba. Laura gatzera. Hauxe izan ez dakit, igule zer ematen, eskolarre ematen hori ikusiko naha, baina... Hamene jokatu beste txapelketeik? Ez du pentsetan. Ja, hone txapelketa ondo tortatzu, ez da ikusteko ze jokalari tipo dauen, gero hurrengo amengon Pariseutan dugu aztenetan Bai, eskolarretan normalin Bizkaikuk eta eskolarra jokatzetxu horret orten da jenti berretxukue, Gernikekue, Durangokuk eta honek batez honek astiek, txikisek. Baina, egixe botateko, lasti ikusten da zeinek jokatu leiken, zeinek jokatuko dauen ez da dakitxe, baina zeinek jokatu leiken bai, eta zeinek ez bai, harin egerten da. Orduan, horrek jokatzeko aukeri deukenak, edo jokatzeko itxuri deukena, horre beti kontu nago bide. Hori futbolin da modun ez da, hori kiroldanetan ez da, batez be, tekniki dauen kiroletan ez da. Bai, hori. Gaztetatik ekarten esposo, gero gatxa izaten da, lehenengo bere zeuki bidea pixkat, eta gero egin asko. Hori da, bai, horra berezku bida, da ero ekin. Bere esku dukenak daitzen ez dabenak, bapez. Eta ez daukenak ekin arren, bez. Ez, hori gatxe goniek, ez daukenak ekin arren alperri da bile. Txo, Laura? Jo, Laura pelota gatxan bile etorri da. Da gatxe pini? Venga medetz. Ona? Ametza harrita da, indarrik ez dugu, honek harmozotan beukelia da jaten ido. Gero alako txi da, jas. Gogorra atxa baino.
Aitxe, zera, obra gizona da, gogorra duk da. Amabe basarri txarra, indarra sobran da gero. Ametze batu eta... Heldu ez iso. Edarra. Bai, Ondo, tak, txapagan etxuen, bai, azkerreko hormitopetan. Da baina- nahitxo boteu berape deuken indarre apurraz bari suabetxua txak. Hori gitxik da, ez da? Askotan beti kortadi jata emota juten di Bai, deukenaz. baina askotan no da, kuriosotxoa botata, eskerreko horman hilda isela. Ez, indarraz botata, amaika arte kortadi bota. Ja, bueno, bentajatxo hartu da, ez da, Marta Sai aurretik. Bai, bueno, ia. Bueno, hemen ez da gitxei sekulo, Ez, hemen harin egin da galdu izan. Buelta ondixo bepe ikusitxo. Do. Piskat altura gehitxua, momitzo, metzek. Indarra duka ondixo eta... Alturi bida, atzera botatiko indarra ukiarren, altura egizpozu aprobetxetan, beko txapian gani jote mozuztu piloti atzera. Naiz, indarra Ama. eskuki. Hor, lehengo isonek utz eta Laura... Peine aurreku falleten da nen gatsa izen da, atzeku sartzi, ezta? Ensaiutan bezema biharriku zion, aurreku fallau, eta atzin dauzan irurepe, ezin sartzi. Pentseto oso aurreko hartuko dauela, eta gero azkenen orduan zesti pintxi, hor pelotik eruten dagoen abisa diaz, gatxada. Oin, ipinitxe basaz, bai hartu zu. Baina, karo, normal line aurrelari sartzen dani pentseto oso berak hartuko dauela, eta gero galdu itxen da. Oina, janein dago inguen, Bai, da, Etxo. hoxe esan dugun, ez da, Laura, berak aprobetxoa da balturi, eta berak pasau ganetik. Bueno, zazpi Jamaika. Ametze barruen, etildu da. Mucho ametz. Han, esker horman gora jonda, tantu egorri. Hemen batzuk ez da gai, baina, bueno, esateko modu ez da, ametzen zestiana. Bai. Ba, nahi bozu espliko apurtxu bat, ze zesta tipo... Bueno, hori zesta tipue honek ona pilotako gindaku da. Horrek aru deuko fibra eskudo... Fibra karbono, ez da? Bai, fibra de carbono do, apurtzeko supuestamente gatxaue da. Honek gaztik ez joten dauelako asko, baina ibili asko itxen di, da arutik sarretxen apurtzen daue. Eta, bueno, hemen horrek eta beste pare bat epe hartu daue. Hori, aro fibra de carbono eskue, bueno, unxe gaitxik. Pentsetan, arutik ez tala apurtuko, eta honek gaztio, bueno, honiek igual urte bete edo geixa untitutzez estik. Bai, horre ona pilota gau tamborin degita di, ez da? Tamborin degi anaixa, bai. Jon eta Patxi, anaixa bixe, bai. Bai. Aurrera, zein da, jokatzen dauna zein da, Jon? Jon, bai, Jon, ez da? bai, badabile martxan, iparraldin, besti Patxik itxiban, Patxik Miami jokatzen ban. Bizixe da, hau Jon, Bai, bizixe, da bota harin. Hake dita botatzen da, ero horri iparraldin, frontoiek pelotak da bizixek eta berantzako oso ondo torteago hori jokue. Pelota motelat ez deuko, indarrik ez deuko, ez da pelotari bat fizikutik irasiko dauena, baina peloti ondo topau eta rebotea ondo eta kostau eta ondo botatetxu da hankagonak. Ea bebadi jaurtitan goruz, baina pelotarixe tantu txiko hilin biozune. Zotzu erregaluko zer. Bai, behin inoz haitxetu, ensaio bat ikusi gendun, horre, Doniban Loitzuneko txapelketan jokatuen guriek, kanpora ametzek, eta han ikusi gendun honen iparraldeko eta frantzesen ensaioa, eta grabo eta itxe zitzuela, da gero eurek analizau, eta... Zer ondo itxen dauen sartxarto. Bai, ez askuen, gero preparazio fiziku, zelan itxen dauen, egun baten preparadoraz, eta gero beste bat euren konture, eta han katxondo barik ensaioa, Bai, Juntau zein, zelan dago? Bai,
Izo zin, ladutx, olaran pesto zala, da gero, ladutx tamborindegi, da atzen haue, esan da haue portet, hori. Portet eta hau, baske, eta akara perro, Bai, horrek, honek iparraldekuek beti zendie fizikamente, amenguen aldine, egualdekoen aldine ondo preparautu handi beti. Horrek beti egin izen daue preparamento fizikue, amenguen aldine asko. Amengu bazidi untxe, gimnasi xure eta besti eta, baina horrek beti zendie fiziko gogorrekuek. Bai, haine, bertago gimnasizun be, haue sarritzen ikustote lauzi be, Ibarluzea. Bai. Ibarluzea, zabala be bakiago gimnasiotik ez da lortutan. Eta beste hainbat. Kastipe bai, Erkiagabe Ibai hori hau, Markel hasi da. Bai, azkenin hemen igarritzen da, hemen pelotari bizi jogatzen da benin, hau azken aldizena itxetotena. Arrasate. Horren hankak eta horren velozia den ibiltzeko, are berezko duk egul baina. Bai, baina arrasate, oin momentu honetan, honek afizionau mailan hemen eskoletan dauenik pelotarenik preparauen izengok. Futbolin ibiltzezuan, eta karo, futbolin eta beste jarrixo batzuk eta beste planteamentu altzea. Aratz bordeukek. Aratze bertxuke, futbolin da, sesen baten modu jak. Baina, karo, usiaitzik, arek fiziku lantzen dauelako, asko. Da, hemen beste lan hona torte denek, eitxeko amengo ensaiue, eta ensaio bi hemen da beste partioa bat, beste dago txikito Bolivar zengo die. Da, horretako ordu asko sartu biok. Txikito Bolivarre bera pesan, Hina iso asko ingo, Bai, baina hake berezku, Da, bizti hona, eta hanka ganinek. Hak bizti jukan hona. Da, hemen antikuk betxuek ikusten batzuk. Are, hamez balo, txikito Bolivarre neuretio gaz da, ibilizan klasin, da, esate bena, eskupelotan be, jota makina bat izan baina, bera danen kontra da, baina, ez lari irogazteik, da, galdu baina honeixa hil, da, fronto txikisetan da, koska bat bauen, hameze barruen elegante, eta zeta maitzeko forma politxe. Bai, lehenengo zeta, 15-12, gaur sekiruazi, ondo. Oine atzeden txo hartuko ez da zati? Bai. Hala, musika pixkateaz latez eitxu hau. Topetan bot. Eta ontxe arte. Bai. Ez. Konturatuko zaien lez. Jauze musikatibo da. Artlist.io. Bueno, Santi, hemen barrio be Amets Iturraren sakera. Bueno, bigarren zeta ziogu ja. Urdinak azidi. Bat eta utzi irabazten.
Bai, bat eta babez, da, bueno, ikusi gau, ia, honepe, buelta nahiko zemon. Bai, honepe, Naparroko puntatek etorretxe erregaleta ezin etorreko. Hone, Europa irasti nahiko daue. Bai, txapelketan ikusitxu bueltak, Amairu, lehenengo zeta amaboz da iru irabazi, bigarren zeta galdu, da irugarren ingero, ez duazun egitzelak. Ba, gero tripako mina, gero. Bai, hemen peloti, beti ezazuen mun biribile da nahiko izen peloti aldatu. Bata itxua komeniak onaz, jota partidu gutxi bera aldatzen da. Arrizabalaak, ikai bete, opa, da, Laurak ezin gatu. Horrek, pikai bete seri zautezu eta nahi ez da, apur asko urten gitxi urten, esker hormi ikutzen badaule lehenko hasi ez da. Ba, eskerreko hormi jo, fronti zigotana, zabala torrena, ba, pikei beti, da. Barru joten dauen nine ondo, baina kanpo joten dauen nine, zema, bihar kinieletan, falta tantun, da, kontralizio bota hori pikei beti, da, barru joten ba nine kauen la letxe. Bankon jarta, oin kanpora jote zanin ba posik, baina, Ametzek ez duzu kaso euskioik egin, Honiek gehitxu altzeti, Ixone da Laurak indar gitxe eukiarren ondo altzeten da. bai, zera bida, maini bida, indarra baino maini gehiago da, garriz esartu dihako. Bai. Pelotari asko goixe eukitzen da, gogorra ez da. Ba, 3-1 pixkat edo, bueno, oin W40 edo, ba. Arrizabalak utzein dagoen guen, bat eta hiru. Hau eta puesto torreña iruazi bida, bela, da gero tripako mini gul. Ke ba? Ez da ba. Bueno, izelik, gauzak... Peloti apurtu da, eta hortxe suerte. Hori bai. Hortxe suerte. Hortxe suerte. Eurena gaina. Urdinena sakatzaileen peloti apurtu da. Honek izone beste bitxura txarrik ez da jokuen. Ez, pelotan ondo etxen da, betxo, ontsa ametzek ondo altzau dau da, betxo, altzau dau benien, Betxo, atzeratu, da rebotera. Venga, oin, ota kortada itxapagan etxuen, da, jazta. Jazta, ez da beste munduko dauzeken bihar. Hau asmautu da mutiak. oin behindarra ondiri barik, da tanto. Supa. No, vengo una ametz de pelotazo harra. Bueno, ametz, bixegi ametz. Opa, ze sartu da dena, Ondo xon, Gatxa gaina, ba. Pelota gatxa sartu, guretzat. da pelota gatxa epeni. Bueno, ba, emozio pixo bat emoten hasi honek, Ja, bitxelau, partidu horrez doia. Da, zurrengo partiduko betorri dira. Honek, lejardi aiztak eta... Jarritxe beroketa gehitzen. Eta kolore gorrexek indaz, kanpun ibiliko zen igual. Hama, Laura oingo aurretxo atrapo du pelotiek eta... Tantu urdin. Tantu urdin ez gorri baino. Gorri, parkatu. Bueno, oine hemen ikusten zau izenok, gero akordau, azkenengo parte salegi ondixo gogatzen dela.
Partida garra dugu, sorion. Partidu itzela. Aron eta Zalegi, Kosme eta Oierdin kontra. Ba, txapelketa itzela indaue. Bai, Kosme po bai, eta Oierdi po bai. Partidu garra bat gogoratzen, hemen zapato goz baten jokatu ben, zeintzu jokatuen, Kosme eta hori, Ormatxea zeina jokatuen, Ormatxea Cabanillas. Jokatuen partidu bat, 15-14, 14-15 eta 5-4. Kosmek eta Oierdik irbazi, baina zelako ritmu eta zelako partidu jokatuen. Neu, epaile eta hau zabali, eta txaluk joten, da esan dutzen, utilak onako partidu, onako intensidadiaz, onako goguaz, aspaldi zuen etxuat ikusi. Da, posik eurepe, eta jode, hemen egozan jentibe, txalu jot, eta Ormatxea bat, ja urtetxuk, badu, ja, aurrera, veteranu, ja, eta, joder, eutzi, sakera sartu eta remata, bueno, honek, Kosme ondo torten dani peligroso da hori. Horrek garroti duko tankakonak eta dan etxen da ondo. Baina, huxe, ondo torten dani. Ze okertu etorten danien, enrede utxen dani, baina. Da, ero Oierdipe itzeleko partido gatuan. Da, partido itzela gatuan. Bai, zapatu goxin, orduan ez da ongo grabauta. Ez, hori izkendun grabau. Lastimie, ez grabetie. Bueno, hemendik aurra alegindukoa, partidu geixa botaten. Ba, eta Laurak ezin sartu. 4 eta 5, lehen be parekatute, jundi, bosna arte, ze jundi? Bai, hortxe partidu apurtu da, hortxe 5-6 edo, eta gero 8-9 edo jundi, eta hortxe hartu dugu bentaki bai. Ea ba. Dika, zuk zuizia zogatu zu, Ondo Laura, bastartzi falta, pelota ona sartu da, baina ondo ametz, harto. Jo, tanto politxe, Bai, tanto politxe, bai. Alboti bipare eta suabe. Kranes lamin be, erkiagak makina bat eitxu, hartutze uxen eurrixoi aurten da. Bai, baina Ormamisek horrek alboti botatitxuenak bata barrure beste kanpora, horrek Ormamisek lehen goitxe bera botaten erakutzizkoen. Eta Ormamisek ondo botaten da goinbe goitxe bera botaten da. Horrek albotik eskapadako frontoi eta bai, baina hori ez da erkian ez dugu pesu ondo eta soseta. Zakitaten be ordabile kurioso, eta ez da, golako sose deukela entzunaban, eta harin osatzen da, ze pelotari baten referenti da, eta hoxe, herrin lesio naute dabil, da ezin daue, beran joku emon. Bai, penagarrixe da. Alan dabe, beran joku ez disfruto, baina euneko unin dauen Bai, ez eskumiaz gauza asko itxen dauelako, zeuxe, sakita eta kortadan bat, eta bai, baina beran fuerti kostaue da rebotie, da rebesaz pelota asko sartu, da ganatzeko zulora ondo botaten dau. Baina, hoxe, peni da, bezutik, izurreute hoti, ondo dauen nine dano gehitxo gustora eta hobeto pelotan. Danok, ni ondo nagoen da txarto nagoen, biseta da txarto. Ba, iba ondo dauen nine hobeto etxo. Bueno, da buena da. A ver, hementxe. Laurak ezin sartu peloti, tantu gorri, bitxu. Hemen doi ez. Ez tantu gorri ez, luze eta jok. Luze izen da. Bai, luze eta dago. Hemen, brillo nahiz aurroko kamarin eutipinia brillo gitxo baz. Gitxo aprobetxetako. Da hori naz. A ver. Mucho ametz. Pelota gatxa sartu dugu. Aire ametz, aire. Aire ametz, aire.
Zau. Ahora. Bueno, Bueno, zazpine, bigarren zeta ez du doie. bueno, ia oin... Laura postura asko gustetatez, Bai, pelotari politxe da. Gero seguru da, sartu asko, eta Errebisa- hor jaiali motzo eukeri, eta partidu eta jokatzen dabil, Donostin jokatuan, Hondarribin beste bada bilela, eta txiki horre sartzen doi, eta pelotan politxotxe da, ben eskatxua da. Sartu asko, da betxu, inbez la pelota gatxartu dauen. Da betxu, nagotaten dauen, eta eskerreko horma, idei bauko, da, bueno, ia, horre beste pelotaresekin ibilitzeik ezingo dau. Berritxoko txapelketan be ikusi nahan da. Ibilizan oso ondo, oso ondo. Bai, berretxu gaina fronto txiki xaue, eta berantzat asko. Iturraren egora. Ba, esan duana, Zortzi zazpi urdinek aurretik, eta hemen gauzui ez du. Honek ondo luzetzen dago, Ba, urdin egortxe dabiz, tak, sartu da alturi aprobetxau da peloti atzeratzen. Gutxi bera ondo kendu. Hametz. Jo, oingun ondo altzeu dago. Xone, amarkoa daru jokatzen. Ba, eta oazelo peloti sartu den. Hori gora, ez? Hori bai, hori. Bueno, sortzin, Bai, ametz behar zira, ontxe pelota batzuk gozautxu. Da, komeni behixe, komeni jakuen, Ia, iturra sakera. Ba. Hoxe regalona. Pelota gatxak ebini daro, erretzena, Hoxe duk honek pelota gatxa hartu zu, pelota gatxa kako bitxarti, dana di pelota gatxak, nik dana izatutzete zesti hartu da peloti piniz estan, peloti sartu bideun lekutik eta ze bitxarte geratzen dan, atzamar baten bitxarti gatzen da. Batzutan pelota sinestu eziten hartu zu, deurren osko eskunduko zune, aru eta kanpora. Ba, peloti berak eukiko diametro, ez da, 7 zentimetro kikotxu. Da, aruk deuke, beratzi txerri eta 10 derdi bitxartino deuki bideu pentsetot. Orduan euk esan duena, alde bako txine... Alde bako txinez, alderdi bat atzamarra zoze gehitxua. Ez teko asko gehixa. Da, pentsa hori, pelotik hartzen dauen abixadan hori kalkuleti ez da, erretza. Bueno, 10 da 8, ia,
lehenengo zetin molantxik partida apurtu da, eta hori emoten daue, ja, molantxik eitzen dauen. Araia hasi da, beran eskumi berotzen, Santi. Olau eskuma gitxi ongoi, neskeden hor behintzat. Ba. Oingoen be, Laurak ezin sartu. Zer ikusi gendun. Utxen bida, venga, regalau bari, venga. Iturraran sakera. Ixon ondo sartu, atzera. Bai, da pelota gatsa bota, baina, bueno, ametzantxo onda, eta Epa, Iturraran jauzi. Iturran ja tente guztuen da. Epa, eta... Ona, pelota bizixan hori, indarraz motzota. Oda, ametz. Venga, txe. Ama bigarren tantu, Txe bida, mutiak. Iturraran barrein dau. Bera buru jezenan jauzian ikusitxe. Gero hemen, klaro, hemen enbierritzen dabe, atzatzaka, alburreka, ez da erretza izaten hankak esan redeti dugu, bai. Laura goitxi bera. Hori ametz. Iturraren hartu, barruen zelago oso tanto baina. Oixo, ona. Ondo, hori Bile da. junda, pelota hori da, aurrelari xe, bile junda. Bai, lehen hasieran zaute modun, pelotari xe da. Hoxe, fizikuk ez dutzu asko laguntzen, baina, bueno, honi gazti da, eta batzuk berandua ez darra egiten di. Baina, bai, pelotari xe bada, peloti ondo topau eta kostaguaz eta tantuk eta ondo maitzen badaki. Epa, ona. Mairu sortzi, hortxe ja aldetxu hartu daue, ja, beste bi txitxuen. Euren entrenatzaile izen da, hoxo nahi ez da. Bai, ia, eurok iroazti nahi ba. Bueno, gero, izan, pelotan ez da beste kirol batzutan lako rivalidade zutzuik ez da. Hemen askotan ba, bueno, honenak irabazi eixela bizen da, eta Bai, hori etxik. nahixa beti etxekuk hori du daipez. Bai, baina gaur irazten daue, eta biser galdu, eta hemen galdu irazti danak daneta itxen daue. Ez da, inor danak irazte txonik. Da gaur jokatzen da alkarren kontra, da biserre alkarraz. Horiok, bai, zebeti asa partidu, hemen be, bai, guaztenak eta barixekuk, zapatu, domekak, berretxun be, zera, martitzen eguazten eguena barixeku, zapatu eta domeka hoxe pa egutxitxue, Gerniken da asteburutan da jokatzeko partidu, eguen eta borrega hondi partidu jokatzen. Bermeon bedomekero. Bai, Bermeon bedomekero, elakitxon be jokatuko di, eta mutrikun bai, da, bueno, ondarribin behontxasi. Bai, hori da. Bai, azken nine partidu eskola danetan, eta hauxe da bidana. Ensai hau eta partidu jokatu, da gogu azein eitzen dana. Han ba, oingun ez di ondo konpondu ixone zartzak onda, eskatu itzela urak. Da... Pumpa luzien, Haben, iturran azkenen osakit. Normal sortzi. Ondo bidien. Laura, leko txarrin ipini, eta tanto. Beratzi. Hemen etorria Edarra hori. Eta errebotera, tantu egorri, ba...
Txapelketako lehenengo txapela erungo da benak. Amets biderbi, Amets Iturraran eta Amets Arrizabalaga. Badoi eskanpora, hemen ikusten dugu epaile be. Aitor Elkoro, berabe pelotarixe izan dago, berean nahi honiek hor dabil, jokatzen. Eta bueno, beste ibarik, emanaldi hau moztu ingo dugu, eta barri bat hasiko dugu, kanal bardinien, urrengo partiduaz. Ondo izen eta ontsa arte.